Musika eta bertso ikuskizun bat ikusteko aukera izan genuen joan zen azaroaren 27an Xoxokako eskola zaharrean. Gaueko 10 aldera eman zitzaion hasiera piano bat bertsotan ikuskizunari. Ainhoa Antza, Iago Bastiazaran eta Beñat Gaztelumendiren piano bat bertsotan ikuskizunaren gakoa ikuslegoaren eskakizunak kontuan hartzen direla da. Izan ere, Xoxokaraino gerturatu ziren lagunak gehien gustoko dituzten euskal abestiak papertxo batean idatzi zituzten. Pixka bat beranduago zozketa bidez taulan musikariek interpretatuko zituzten abestiak entzuteko aukera izan zuten. Antza, Astiasaran eta Gaztelumendik ez dituzte saioak aldez aurretik programatzeaz batekin prestatzen. Honela ikuslegoak ikusiko duen ikuskizuna berezia izatea ziurtatzen da. Abesti zarrak eta abesti berriak nahasten dira adin guztientzako ikuskizuna sortuz. Antza abeslaria eta Iago Bastiazaran piano joleaz gain, Beñat Gaztelumendi bertsolariaren laguntza dute eszenatokian. Ohiturari jarraituz gaia ikuslegoak jartzen du, hiru musikariek gero, improvisazioan euren trebezia erakutsi behar dute batak besteari lagunduz. Xoxokan bildutako bizilagunek ederri osatu zuten saioaz eta txaloberoekin erantzun zuten piano bat bertsotan ikuskizunaren atzean dauden Antza, Astiazaran eta Gaztelumendiri.